Hemen gaude Gizarte Zientzien eta Komunikazioaren EHUko fakultatean ingelesezko eta euskarazko ikastaroak eskaintzen dituen Speak Akademian, euskarazko ikastaroetaz Uribarri euskaltegia arduratzen da. Gaurkoan, Speakeko zuzendaria den Loren Suarezekin elkartu gara, aurten egin diren edo eskaini diren doako ikastaroetaz mintzatzeko. Pozgarria da, alde batetik ikustea, matrikula ordaindu gabe kapaz dela, edo kapazak izan garela ganorazko erantzuna emateko, hori alde batetik, bigarrena da, langabezian dagoen jendeari ganorazko erantzuna eman, eta euskalduntzeko oztoporik ez jarri. Hirugarrena, pozgarria da ikustea euskalgintza funtzionatzen duela eta batez ere zehazki Ulibarriren egitasmoa izan dela eta gure irakasleak fenomeno hutsak direla. Eta azken finean gogobetetze maila izugarria dela. Jainkoak emaiten du hainbeste aholku, urtearen barruan asko heldu zauku. Batzu alaiak eta beste batzu mutu, kukua primaderan egiten du kuku, biziaren esperantza erakartzen dauku. Irakaslentzat igual izan da, irakasle horiek eman dute klasea talde honetan, edo beste batean eman aldute, eta beraientzako ondorio iguala da. Gertatzen dena da talde hauek martxan jarri genituenean, helburua izan zen, ikasleak gehiago implikatzea beraiek denbora daukate sobra. Eta orduan, denbora daukatenez, guk esan dugu, guk doain emango dizkizugu klase hauek, baina zuek ezin zarete etorri klasera eta esan, ez du denborarik eukietzeko lanik egiteko eta ez dakiz zer. Ez. Izan da intensiboagoa, nolabait klaseak eta eukiduten arazoa edo ikasleek kasu honetan, eta gero horrek isla dauka irakaslengan. Da, deskolgatzen baziren, klaseetan ezin izango zuten jarraitu. 75% edo bukatuko du. Bukatu duek, baina ia. Eta nolatan ez duzu inolako propagandarik egin? Edo iragarkirik egin? Proba bat izan delako. Eta ez genekin zelan aterako zen bukaeran. Orduan esan genuen, egin dezagun proba bat, eta ez da gauza bera, nik zuei kontatzea hau, orain dela urte bete, orduan ametsa zen, nik agintzen dizuet hau gertatuko dela, eta beste gauza da, zuek egon zarete ikasleekin, berekin hitz egin duzuet, eta ikasleek, ez da gizera esan duten, baina seguramente esan dutena izan da, irailean ez nekien ezer, eta gaude euskaraz egin duzuet, ez da? Esaera zar bat berritzera nua, kukua berrikitan baita isildua. Ez bada akabatzen guretzat mundua, guarekilan bainan denbora badua, berri zentzunen da kukuen oiua.